Atxaldeon eta ongi etorri Antzinaroko Euskara Nafarroan izeneko saio honetara. Saio honekin Navarrorun erakusketaren osagarria izanen den hitzaldi zikloari asmenta emanen diogu. Erakusketa ikusteko aukera izan duzuenok, ohartu izanen zarete erakustaldi horretan Euskarak historian Nafarroan izan duen gizarte errotzearen idatzizko lekukotasunak bildu direla. Baina, erakustaldiaren komisarioa den Peio Monteano jaunaren kezka izan da, erakusgai diren gai horiek nola informazio gehiagoz hornitu, aberastu, eta horregatik adituen hitzaldien ziklo hau. Hain zuzen ere, hemen erakusgai dena ulergarriago egiteko bisitari guztiendako. Erakusketaren osagarritzat osatu den zikloak 4 hitzaldi hartuko ditu. Gaurkoa, Joakin Gorrotxategi irakasleak emanen duena, dugu lehenbizikoa. Bigarrena, azaroaren 8an izanen dugu, eta Patxi Salaberri irakasleak emanen du Euskara Erdi Aroan izenpean. Hirugarrena azaroaren 22an izanen da, eta Joan Madariaga irakasleak jorratuko du Euskara 17. eta 19. arteko tarte horretan. Eta azkenik, Paula Casaresek jorratuko du Euskara gaurko garaietan. 20. eta 21. mendeetan barrendurik. Gaurko saioari helduta, hizlari duguna Joakin Gorrotxategi aurkeztuko dizuet. Eibarren sortua, Salamankan egin zituen unibertsitate ikasketak, filologia klasikoa eta gero doktoregoa. Doktore tesi hain zuzen ere Koldo Mitxelena zenaren zuzendaritzapean egin zuen. Eta horren ondotik, Boneko unibertsitatean aritu zen, gradu ondoko ikerketak eta ikasketak egiten, hizkuntzalaritza zeltikoaren inguruan. Ikerketa lanak aritu da egiten atzerriko unibertsitateetan, zenbait aldizkari zientifikoko argitaratzaile lanetan ere aritu da, eta aspaldin eta egun ere aritzen da Euskal Herriko Unibertsitatean hizkuntzalaritza indoeuroparreko katedradun. Gorrotxategi irakaslea aritu da hizkuntzalaritzaren historiaren esparruan antzineko Europa mendebaldeko honetan mintzatzen ziren hizkuntzak zein ziren aztertzen, argitzen, eta datu linguistikoak, datu historikoak batu ditu, eta gaur egun zinezko autoritatea da, zinezko aditua da, erromatarren aitzineko Iberiar penintxula honetan mintzatzen ziren hizkuntzen inguruan. Beraz, aukera paregabea dugu gaurko saioa erakusketa honetan ditugun materialak hobeki ulertzeko eta historian kokatzeko. Hitzaldiaren ondotik galderetarako aukera izanen duzue, eta hori erranta utziko zaituztet Joakin Gorrotxategi irakaslearekin. Eskerrik asko, Pilar, ezta? Paula, eskerrik asko, Paula. Aurkezpen honegatik, egia esan oso ondo esan duzu hitz gutxitan nire bizitzan egin dudan lana, niko ondo azaldu duzu hemen hitz gutxitan. Bueno, eta aparte, eskerrak eman behar ditut baita ere, hitzaldi honetara gonbitatu nautenei, Peio Monteano
erakusketaren komisarioari bereziki. Bueno, eta Paulak azaldu duen bezalaxe, hitzaldi honen helburua edo da erakusketaren osagarri bezala izatea. Eta lehenengo parte honetan, antxinaroko lekukoei eta dokumentuei eskainia. Hori izango da orduan hitzaldiaren ardatza. Komentatuko ditut, antxinaroko euskal edo euskaraz idatzita egon zitezkeen dokumentuen goraberak. Eta lehenengo kontua da, lekukotasun horren ezaugarri bereziak ere agerian jarri nahiko nituzke. Lehenengo kontua da hizkuntzaren izenak, ezta? Bueno, dano dakigu guri hizkuntzaren izena euskara dela eta 16. mendetikan ezagutzen dugula. Arrotzak, ordea, baskuentze erabiltzen zuten, orain gutxiago erabiltzen da hitza, baina bask frantsesez edo hortikan guk itzulia gero basko. Eta erdiaroko zenbait dokumentutan garbi dago erabiltzen zutela lingua navarrorun, edo baita ere lingua baskonika, edo testu bat arrustikiz egina zegoela, hau da larreko jendeak, idatzia. Izen hauen etimologia eta jatorria, batez ere euskararena aspaldi urte askotan pentsatu izan da horren jatorria, euskara izenaren jatorria, Auski Akitaniako herri izen horrekin lotu egiten zela. Mitxelenak alan uste zuen, baina Irigoienek Garibai kronistaren, testu batean ikusirik horrek Garibaik enuskera hitza erabiltzen zuela, hor jarri dut, eta enuskera forma hori, euskararen forma zaharrago bat itxura osoz hori dela, horren etimologia eman zuen. Enauzi, mintzatu, zaunka egin, horren gainean eratua zegoela hitza. Hau da, horrek esan zuen, gutxi gora bera, mintzakera, edo modu ulergarri batean mintzatzeko gaitasuna. Daukagu euskaldunok euskaraz egiten ari garenean. Eta besteak euskaldunak ez direnak horiek erdaraz egiten dute. Hau da, hizkuntza erdi batean edo. Baskoenzek, ostera, latinezko baskoniketik dator, ezta? Baskonike lokui da euskaraz hitz egin, gutxi gora bera. Romanike lokui, erromantzieraz, erromantzez hitz egin den antzera. Eta bask, ostera, frantsesez erabiltzen dutena, bask gero hori gaztelaniera edo espainolera basko pasatu izan dena, hori antxinako latinezko basko hitzetik dator. Eta basko da antxinako herriaren barkatu izena bera, antxinako herriaren izena baskonez zan, ezta? Bueno, baina beste gauza bat argin jarri nahi dut hemen hasieratik ez dago dudarik, erdiaroko euskara, naiz eta erdiaroko euskara baita ere hitzolteetan agertu edo perpauso oso laburretan, ez dago bat ere dudarik gure hizkuntzaren fase bat dela, fase zahar bat dela, 10., 11. mendeko esku izkribuetako hitzak, esate baterako Prado Luengoko Larre Ederra edo Don Emiliago glosak, horiek ere inok ez ditu dudatan jartzen, horiek euskaraz idatzita daudenik. Eta hemen Leireko kartulario bateko edo zein dokumentu hartzen baldin badugu, baina hemen jarri dizuet hor bakarrikan aipu batzuk,
uno majuelo o mayuelo inlokok idikitur sorozabal, edo inlokok idikitur saldu burua alian binean, inarteiza una peza, eta alia peza inloidia, eta horko lekuko, dokumentu horren lekuko den Santius begiederra. Hauen aurrean aurkitzen garenean, edozein euskaldunek ulertzen ditu horko hitzak. Saldu hitza euskaraz oso normala da, nahiz eta orain erabilia izan, baina toponimian, leku izenetan oso erabilia da, eta erronkari saltu esaten da, eta latinetik saltutik dator, hau da, zan nahi duena da, basoa edo, malako gauzaren bat, ezta? Soro, pieza de labranza, zabal, buru, arte, horiek guztiok oso oraingo hitzak dira, ezta? Eta 1985 beste batean, dono hilan binean que estin lokokuen baskonez, hemen esaten du zeintzuk deitzen zuten alan, bokant igurai mendiko, erdiaroko dokumentoak alakoak dira, eta ulergarriak dira, eta ez dira batere zaila horiek ulertzen. Beste kontu bada antzinaroko egoera. Arraz desberdina delako. Antzinako iturrien arabera, Nafarroan baskoiak, latinez baskonez, hor dagoen bezalaxe, bizi ziren. Euskal Autonomi Erkidegoan ordea ez ziren baskoiak bizi, barduloak, aristioak, beste izen batzuk daramazkiten herriak. Ebro Ibarreko eremuan, oraingo Biana kokatzen den tokian, hor beroiak hemen zeuden. Eta, gutxi gora bera, horiek dira gaurko Nafarroaren esparruan zeuden antzinako herriak. Baina antzinako iturriek ez digute esaten, erdiarokoak ez bezala, zein hizkuntza hitz egiten zen lurralde guzti honetan. Bakarrikan aipatzen digute herri izenak, zenbait iturrik, zertatako Pliniok eta Ptolomeok gehiago ere badira, baina hauek dira garrantzizkoenak, aipatzen dituzte esate baterako Oiaso, Iturriza, ez dut ondo ikusten Pompelon, ni baino hobeto ikusiko zuen, Andelos, hau da Ptolomeok esaten duena, Kurnonion, Nemanturiza, Iaka, Kalagorrina, Kalagurriz, Grakurriz, Kaskonton, oraingo Kaskante, Alabona, Segia, Tarraga, eta latinez Pliniok, Arakelitani, Ilun Berritani, Karenses, oraingo Karan, eta guzti horiek markatzen du gutxi gora bera antzinako baskoien lurraldea. Hor markatua dagoen bezalaxe. Lurralde hori da gutxi gora bera oraingo Nafarroa. Mendebaldean, hau da, muga honen barruan, gelditzen dena, eta muga hauek Belazaren gandik, Javier Belazaren gandik hartu ditut. Hemen, kanpoan gelditzen dena da, oraingo Marañón, Aguilar de Codés, eta Araba inguruko zati txiki hori, ezta? Eta barruan sartzen da, bestalde, oraingo Zaragoza, oda Cinco Villaseko parte guzti hori. Jaka esate baterako, ez dago Nafarroan. Hau da territorio, hori da lurraldea, baina antzinakoek ez digute esaten zer hitz egiten zuten, eta orduan, lehenengo lekukoak, oda noiz aipatzen dira baskoiak eta zeintzuk ziren baskoiai hauek. Noiz aipatzen dira lehenengo aldiz baskoiak. Baskoiak aipatzen dira, edo,
Salustiok eta Libiok aipatzen dituzte, hauek dira lehenengo mendeko idazleak, latinez idatzi zutenak. Baina kontakizuna da Sertorio eta Pompeioren arteko gerrakoak. Hau da, 60 lehen Kristaurreko 80 urtetik 75 garren mendera arteko guda istilo batzuk egon ziren, guda zibila izan zen, baina guda zibila horretan bertoko herriak eta jendeak ere parte hartu zuen. Orduan, kontatzen digu Salustiok, Sertorio toki batetik bestera zijoalarik, Kalahorratik Beroien territoriora, lurraldera zijoalarik, Baskoien lurraldetik pasatu zala. Eta gero, Estrabonek pixkatxo bat berandutxuago esaten digu Pamplona, Iruñea, Pompeiok, 75ean fundatu edo sortu egin zuela. Eta hori Baskoien lurraldean zegoela. Baina gero, Libiok berak eta Libio ja Augustoren garaikoa da, jartzen digu, esaten digu, Oiaso esate baterako Baskoien lurraldean zegoela, Baskoien hiri bat zela. Eta horiek ja, Oiaso eta Iturriza, eta horiek ja Pirinioetan daude, iparraldean daude, ez daude ja Ebro ibarrean edo inguru horietan. Kontua da, denbora askoan, pentsatu izan dela, hor txanpor honetan irakurtzen den leyenda horretan, hor bi leyenda daude. Alde batean benkota jartzen du, eta beste aldean baskunez irakurtzen da. Baskunez hori denbora askoan lotu eginda Huasconezen izenarekin. Pentsatuz, baskoiak jo egin zutela txanpon hau. Naiz eta zeka edo txanpona jo egin zuten tokia ez ezaguna izan. Ez dakigu zehazki nun ekoiztu egin zuten txamponi hau. Baina, kontua da, nik hemen ez daukat argazkirik, gero txuago aurkikuntza batzuetan agertu egin zala leyenda berri bat. Eta leyenda horretan ez zuela baskunez jartzen, baizik barskunez, erre bat tartean. Eta horrek ja lotura zeharo asko zaildu egin du edo deuseztatu, ez dakit. Baina zaildu egin du lotura hori. Gero etimologiaren aldetik, ez dakigu baskunezek zer esan duen. Ez dauka euskal itxura handirik honek. Gehiago azaleko egiturari edo begiratzen baldin badiogu, erreparatzen baldin badiogu, gehiago lotzen da, ez dakit, Lugones, Betones eta alako herri izenekin, ez da. Hau da, indoeuropar edo zelta mundura eramaten gaituela gehiago euskal mundura baino. Gerta zitekena da, herri hau, herria edo hiria, ez da, hiri hau, Ebro ibarraldeko orkua izatea, eta gero izena gerotxuago, pizkatxoa berandutxuago, lurralde guztira edatua izana. Hori ere gertatu daiteke. Baina, en fin, garbi da, hori izan dela, lehen ikusi dugu, antxinatean baskoien territorioa, ez da? Baina hori zabaldu egiten da, ja antxinate berantiarrean, hau da, 6. eta 7. mendean, eta bi tokitara zabaltzen da. Alde batetik mendebaldera, ze bisigodoen
garaian bisigodoek, ez dakit, Vitoria, Gasteiz, sortu egiten dutenean, eta baskoien kontra egiten dutenean euren borrokak, ez da bakarrika Nafarroa, da Nafarroa eta ja da, oraingo Euskal Herri guztia. Eta hori alde batetik. Eta bestetik, iparraldera ere pasatzen dira. Eze Frankoen kronikek oso garbi esaten dute, batez ere Gregorio Turseko kronikek hori garbi esatu dute, baskoiak, lautada, Gaskoinako lautada guztia bere ganatu egin zutela. Eta kontutan, ekui behar da, Gaskoina hitza Baskoniatik, bertatik datorrela. Luan hori alan gertatu zen 6. eta 7. mendean. Eta hortikan lotu egiten dugu, eta ja gauza hori ja historian sartzen garelako, lotu egiten dugu baskonez, baskonika lengua eta euskara. Gutxienez orduan, antxinate berantiarretikan ona, baskonez, baskoiak eta euskara gauza lotua da. Baina zer gertatzen da lehenago, hori da hemen interesatzen zaiguna. Lehenago jendeak beti pentsatu izan du, Euskara, Hispaniako edo penintsulako hizkuntza orokorra zela. Hori da, urteetan eta mendenta zehar jendeak pentsatu izan duen, euki izan duen iritsia. Gure Larramendik eta gure erudito zarrak hori uste zuten. Eta ez bakarrikan gureak, eta Espainian ere jende askok hori uste zuten. Espainian eta kanpoan ere bai, Humboldt aipatzeko, Hübner epigrafista, ez du besterik aipatu beharrik, Schuhart hizkuntzalaria, hori guztiak uste zuten euskara antxinatean, peninsula osoan ez pasan ere, peninsulako zati haundi-haundietan, hau da, iparralde guztian eta Mediterraneoko parte lurralde zabal haundietan hitz egiten zala. Eta, 18. mendetikan aurrera, hasi zirenean, iberierazko idazkeran idatzita dauden testu asko agertzen, aurkikuntza bitartez, ez bakarrik txampoiak hauek bezala, hor ikusten duzuen hori bezalakoa, ez hori idatzita dago iberierazko idazkeran. Bezik eta testu gehiago. Orduan, normaltzat izan eukizuten, iberiera eta euskara hizkuntza bera zela, edo gutxienez aideak zirela, familia berekoak zirela, batzuk uste zuten iberiera zela euskararen fase zaharra, beste batzuk, zen bi hizkuntza diferente, baina familiakoak zirela. Hori zen jendeak uste zuena, eta ez da urrutira joan behar horren indarra zein handia zen ikusteko, eta, hemen bertan Iruñean dukazute horre Sarasate pasealekuan monumentu, foruei indako monumentu horretan, ezta? Hori 1903an egin zen. Jendeak herritarrek ordaindu eta, zelan da, engamazadaren kontrako, protestakia modura, ezta? Eta, zer esaten du, sartzen baldin bagara gu udal etxearen web horrian, eta hor badaude monumentuen, hemen Iruñako monumentuen deskribapen txikitxo bat, eta esaten du. Monumentu horrek, 5 aldeetan grabaturik daude, brontzezko xafletan Nafarroako askatasuna aipatzen dituzten inskripzioak. 3 erromantzez idatzitakoak. 4 euskaraz. Eta azkena, euskaraz ere, baina iberiarrako mendiren karaktere ulergaitzetan. Karaktereak horiek
benetan ez dira omen iberierazkoak, bizik iberierazko karaktereak dira. Ondo erabiliak edo gaizki erabiliak hori beste kontua da. Bueno, erabiliak daude orduko ezaugeraren arabera. Orduan, artean, idazkera ez zegoen dezifratuta ondo. Orduan, euren usteen arabera idatzita dago hori. Baina, Bizkarrondo, gainera hemen Príncipe de Vianen publikatu zuen artikulu batean, komentatu egiten du hau, eta itzulpen bat egiman, eta dana. Bueno, hor ikusten da nola hori irakurri daitekeen nahiko garbi. Hor esaten du gu, Euskaldunok, beste jaun ez dugu, jangoikoa baizik. Atzekoari ostatua ematen dugu onirizkero, baino ez dugu nahi haien ustarria jasan. Aditu ezazue ondo gure semeak. Bueno, Bizkarrondok horre akatxo txiki batzuk egiten ditu, baina nahiko ondo azaltzen du hau guzti hau. Bueno, ematen du, ez dakigu zeinek egin zuen hau. Berak esaten du aita fitak egin zuela testua, eta nik pentsatzen dut aita fitak egitekotan zeo zer karaktere hauetan jarriko zuela, baina agian hemengo batek jarriko zion, emango zion euskarazko testu, ez da? Puntutxo bat, atzeko hori guk ustetzen du ondorengoari edo alan ez da, baina, en fin, azkuek eta zenbait lexikografoek esaten dute atzeko horren esan nahi bat dela atzerriko. Orduan nik uste dut alan ulertu behar dela hemen atzerrikoari. Bueno, hori zen kontua, baina, hori gero irakorriko dugu. Zer gertatu zen 1925 urtean. Gómez Morenok, Espainiako arkeologo oso famatu zena, idazkera hori dezifratu egin zuela. Bueno, dezifratu egin zuen urte horretan. Kontua da, gero Gerra Zibila etorri zala, iztiluak jongu zirela, bueno, lehenengotik Errepublika, gero Gerra Zibila, eta Gerra Zibila bukatu zen arte, haren aurkikuntza ez zala zabaldu eta ez zala onartu izan jendeen artean, eruditoen eta jakituenen artean. Baina orduan ja, berak ja hartu zuen, lortu zuen, idazkera dezifratzea, eta orduan testuak sikiera irakurtzea. Bueno, eta horrek ondorio batzuk uki zituen. Ondorio bat izan zen, berak Gómez Morenok atera etzuena, beste batzuk atera zuten, esate baterako legazpiar batek, Gerard Ber izeneko legazpiar batek atera zuen ondorio garbia. Eta ondorio garbia izan zen, idazkera horretan idatzitako testuak ez daude hizkuntza batean bakarrikan idatzita. Daude idatzita gutxienez bi hizkuntza arras diferentetan, arras bestelako betetan. Bata, zan, iberiera bera, egia da, eta ulertzen ezena, eta, irakurri arren, etzan ziren testuak eta hitzak ulertzen edo testu hoiei aztarn ateratzen, eta beste hizkuntza zeltiberiera zen, alan bataiatu izan zen, ze han agertzen ziren testuak lehenengo momentutik zelta hizkuntzekin lotuak izan ziren. Ez dira ere oso errazak ulertzeko, baina gramatikaren zenbait parte nahiko garbiak, ezagunak direnak, nahiko ondo ulertzen dira. Orduan, bi hizkuntza diferente daude. Eta ondorio izan zen, iberiera euskara zaharra balitz, edo euskararen familiako abalitz, orduan zerbait ulertuko genuke, agian testuak ez genituzke
itzuliko, ez da harrapatala batean, baina jakingo genuke zer den hitza, zer den izena, zer den aditza, aditzaren zenbait morfemak, agerian agertuko lirateke, nik ez dakit, gauza asko zeltiberarekin gertatu zen bezalaxe. Eta ez dan hori gertatu. Orduan, arrezkeotik, pentsatzen dugu, niz eta saio asko egin diren arrezkeotik ona ere Iberiera eta Euskara lotzeko, baina pentsatzen dugu, hizkuntza biak momentuz, ezin daitekela esan hizkuntza biak parienteak edo aideak direnek. Testu gehiago beharko ditugu, ez dakit, edo ikerketa gehiago egin, edo bilingueren bat agertu, ez dakit, baina momentuz gauzak esango nuke Gerard Berrek utzi zuen, gutxi gora bera, utzi zuen bezala segitzen dutela, jarretza dutela. Baina Gómez Morenok artikulu horretan, artikulu oso importantea da, artikulu horretan konturatu zen beste gauza batekin konturatu zen. Eta zen, ikertu egin zituelako, baita ere peninsula osoko edo toki askoko bintzat pertsona izenak. Pertsona izen horiek datoz, hemen esposizio honetan, erakusketa honetan ikusi dezakezuz den bezala latinez idatzitako testuetan. Latinez idatzitako testu gehienak erodira, hilarriak edo aldareak, ez da, jainkoei eskinitako aldare botiboak. Horiek dira testu normalenak. Eta horietan, bertoko jende indigenak bere izena jartzen zituen. Orduan, horiek dira izen indigenak. Latinezkoak ez direnak edo grekerazkoak ez direnak. Horiek guztiak ikusita eta konparatuta, Gómez Moreno ondorio horretara llegatu zen. Las modernas provincias vascongadas, con el distrito de Estella en Navarra, no varían de sus colindantes occidentales, por el aspecto de las estelas votivas y funerarias, sobre todo la nomenclatura personal, hau da, pertsona izenak, admite comparaciones de valor definitivo, probatorio, de que allí vivían gentes de raza cántabro-ascur sin el más leve rastro de vasquismo perceptible. Es por consiguiente seguro que tan solo después de la época romana sobrevino un corrimiento de vascones hacia allá, como también para Gascuña, hechos documentados muy bien por las crónicas vascas y godas de los siglos VI y VII lehen esan dudan bezalaxe. Orduan, Gómez Morenok ikusi zuen Estella, Lizarra herrian, Lizarra aldeko parte horretan, Nafarroko alde horretan, eta batez ere Araban. Gipuzkoan eta Bizkaian oso iaia ez dago daturik, Araban bai. Araba eta Nafarroako mendebaldeko parte guzti hortan, berak ez zuen aurkitzen hor euskal izenik. Betxik eta zeltak. Baina, pentsatu zuen orduan, gero euskaldundu egin zirela, hau da, baskonizatu egin zirela, eta baskonizazio prozesu hori baskoien lurraldetik, edo baskoien lurraldean zeukala zorlekua. Hau da, Gómez Morenonentzat, baskoien lurraldean euskaraz egiten zen. Baina, ez zegoen euskal hitzik, ez da beste tokietan ere. Nafarroa osoan ere, ez zegoen euskal hitzik. Zeudenak ziran iberierazko izenak. Baina Gómez Morenontzat, iberiera eta euskara berdina zan. Baina orain badakigu, euskara eta iberiera ez dela berdinak. Eta orduan kontradizio moduko bat zegoen. Kontradizio hori, hemen ikusten duzu esate baterako Marañongo hilarria. Hilarri horretan, agertzen diren izenak alakoak dira. Doitena, Ambati, Kelti. Izen horiek zelta izenak dira. Eta
hor toki horietan ageltzen diren izenak hor zerrendatu egin ditut, Anbati, Anbata, Amar, Aika, Aunia, Betunus, Bautia, Buturrus, Kalaetus, hori guztiak, mapa honietan, bakarrikan horietatikan 3 aukeratzen baldin baditugu, Anbata, Anbati, alan letra larriz edo beltxez daudenak, ezta? Anbata, Anbati, Bautia eta Segontius, eta hoien distribuzio mapa ikusten baldin badugu, horretara joan zitezke eta libre dago Esperia webunean sartzea, eta hor aurkituko dituzue antxinako pertsona eta jenko izen guztiak. Hor ikusten duzu ez eta baterako Anbatuz Anbataren distribuzioa edo edakuntza zein den. Ikusten duzue dagoela, mesetan eta Portugal aldera, eta hor. Boutiusena, Boutius, pixkatxo bat Portugalera oraindikan, baina onaino ailegatzen da. Eta punturik eta ekialdeena hori da, justu, hain zuzen ere, Marañon. Eta bestea zein da, Segontius. Orduan, garbi dago, hauen distribuzioa eta hauen izen hauek beste mundu batekoak direnak. Eta kontradizio hori, nik aipatzen nuen kontradizio hori, ezta? Agerian jarri izan zuena, Ulrich Schmoll aleman hizkuntzalaria izan zen. Honek garbi esaten du, beste modu batera esan da, aleman esaten zuena, nik itzuli dut hau. Baskonia esaten du, Baskoniako populazioaren geruza ugariena indoeuroparra zen. Baskoien izenak, Gomez Morenok batu zituen bezala xista, indoeuropar zelta geruza honetakoa dira. Akitaniera euskarazkoak, berak auskiarrak, gogoratun lehen nola aipatu dudanik auski eta euskara, berak auskiarrak izendatzen dituenak, ezta? Hoiek, edo iberiarrak ez dira falta, guztiz falta, baina hain urria dira non pentsa behar den hauen geruza oso aula zela. Azkenik, honek guztiak gaur egun Euskal Herrian nagusi den euskara izatez geroagoko migrazioen bidez Akitaniatik etorri zela probatzen du. Orduan, gutxi gora bera, Gomez Morenok esaten du, baina ez duri esaten. Migrazioaren beharra ikusten du, baina kasu honetan migrazioaren zorlekua ez dago Baskoien lurraldean, baizik eta Akitanian. Eta hori zergatik. Zergatik Akitaniara joan behar dugu. Akitaniara joan behar dugu, Akitanian lekukotzen direlako hain zuzen, euskararekin lotura garbiena duten pertsona izenak eta pertsona eta jainko izenak. Han lekukotzen direlako eta ezagunak zirelako gainera. 19. mendearen azken hamarkadetan, Luxer zan artxibista bat, hemen artxibo batean gaude, Luxer artxibista bat zan, Akitaniako hizkuntza euskararen airetzat hartu zuen. Eta Akitaniako hizkuntza nola lekukotzen da? Hementxe bezalaxe eta toki askotan bezalaxe pertsona eta jainkoen izenen bitartez. Hor daukazue, bi kaso batean, aldare batean, iluni deo. Ilun. Izena oso garbi irakurri daitekena. Eta bestea, hilarri bada, eta hor ikusten irakurri daiteke oso ondo, argazki hona dalako, zenbeten bioskin izen semea. Eta zenbeten izen hori zenberekin jarri da eta zenberekin seme. Euskarazko seme eta bioskin bihotxrekin lotu eginda. Eta pila bat izen asko daude, hemen daude, ikusi dezakezue, hor hiru zutabetan jarrita izen garbienak. Daude batzuk familia arteko harremanak adierazi egiten dituztenak.
Zate baterako aita, seme, neska, andre, gizon eta lakoak, ezta? Bueno, hoiek, izen hoiek guztiak gainera dute, hori, Karo Barojak oso argi jarri zuen bere garaian, Euskal Erdiaroko dokumentuetan Euskal ordaina dute, barkatu erabilera, Erdiaroko erabilera, ezta? Andere, anderetzu, eneko, anaie, zeina, semea, neskato, horiek Erdiaroan erabiltzen diren izenak ere badira. Orduan, hor badago katemaila oso ona Erdiaroko pertsone izen horiek ematen dutena, antxinako izen horien eta oraingo euskararen artekoa. Orduan, akitanean garbi zegoen, baina hemen ja ez hain garbi. Ez hain garbi 1900 eta 3. urtean Lergako hilarria agertu zen arte. Eta Lergako hilarria horretik da hain zuzen, hain garrantzizkoa. Orduan ikusi zelako nahiko garbi hemen ere, Baskoien lurraldean, euskararekin lotu zitezkeen izenak ere dokumentatuta zeudela. Bueno, hor... Bueno, utzi gora bera, ez da? Hor daukazu harria, gero nahi baldin bodozue ikusi ondo. Bueno, testoak hau esaten du. Ume zaharfi kuriosidade badu. Eta da, kaja erdiaren puntutxu horiek, puntuak edo untzi horriak direnak, hojas de hiedra, ederae distinguentes, en fin, latinez esaten zana, horiek ez dituztela, puntu horiek ez dituztela hitzak bereizten, baizik eta silabak. Eta honek pixka bat kontua edo lana komplikatu egin digu, ze hitzak, esamen justu inskripzio honek daukan problematxo bada esan nahia ondo ulertzea. Bueno, oso ondo irakurtzen da, eta orduan ez dago bat ere problemarik hor ume jartzen duela ikusteko, eta zahar ere jartzen duela ikusteko, eta narungesia, bizunari, oso ondo irakurtzen da kontua. Problema da interpretatzea, oda zer esan nahi du testuak, latinez, ezta? Eta hor bi interpretazio daude. Bata, hasierakoa, hau publikatu zuenak, nezakordatzen Pous, Herman Pous, edolako bat izan zen, hau publikatu dago hemen, Principe Bianan, bueno, orduan, hauek pentsatu izan zuten, lehenengo goiko lerro horretan, ezta, bi zatitan dago zatitua hau testua, eta lehenengo lerroan ume zaharfi hori ulertu zuten hori bi pertsona izenak zirela. Eta odan ulertu zuten ume zaharren semea. Ume zaharren semea, bi pertsona, bat ume deitzen zena, bestea zahar, eta ume zan zaharren semea. Bueno, eta gero beste izenak ondo. Eta orduan hauek ulertu zuten, umek, ez da, zaharren semeak, narungesi abizunaren semeari, 25 urtekoari, inskripzioa bere kargura jarri zion. Baina, honek problema bi ditu. Bata, semearen, nola, esango nuke, bigarren eta hirugarren lerroan agertzen diren pertsonak dute 4 silabako izen bat. Eta 4 silabako izen horiek zatitu egin daitezke bi elementutan. Narun, alde batetik, eta gezi bestetik. Eta zun
bestetik, ezta? Eta ume eta zahar bi pertsonen izenak izango balira, orduan hori logikaren kontra joango litzake. Eta importanteena, zahar aitaren izena balitz, ez dago genitiboan jarrita, abizunari dagoen bezala xe. Orduan, nire interpretapena, aspaldi egin nuena, eta, ez dut askorena, dela hor 3 pertsona aurkitzea. Eta ulertze hau ume zaharrek, narungezen semeak, abizunari bere semeari, 25 urtekoari, jarri zion hau. Hala nire ulertzen dut. Ez dakit askoliko brontzea ere, importantea da, baina hemen uste dut lehenengotik esplikatu egin behar dela, zenba denbora daukagu, 20 minutu alan. Esplikatu egin behar da hemen, guretzat, edo zeinentzat, umezar euskaran aldetikan oso garbia dela. Baina beste izenak ez dira bat ere garbiak, ere. Narungez ez dakigu zer esan nahi duen, abizunarrik ere ez dakigu, ez dugu lotzen euskararko edo zerrekin. Mitxelenak, 3. izenari, alan aterabide moduko bat eman zion, pentsatuz hori zatituz, abi alde batetik eta zunar bestetik, eta zunar sumar, suar, eta horrekin lotuaz. Baina, geroagoko aurkikuntza bati esker, hor uste dute izkueko hilarrian agertu den izen bati esker, izen horrek esaten du abizunzon, orduan ematen du zatitu egin behar dela abizun, eta gero hor atzizki moduko bat kasu batian normala dena, eta bestean zo ere normala dena. Orduan lehenengo partea pentsatzen dugu orain, izen honer lehenengo elementua, lehenengo zatia abizun dena. Narungez, i hori latinezko datiboaren marka da. Orduan, hitza, edo izena, zen narungez. Narungez horrek badu lehenengo parte bat narun, eta narun zati horren pareko zuzenetakoa edo estuena Akitanian aurkitzen da. Ez Akitanian aurkitzen dugu naron zuz izen bat. Horrek nahiz eta ez jakin momentuz euskararekin nola lotzen dugun edo nola azaldu daiteken, ez da zentzuaren aldetik ari naiz, baina paraleloen aldetik, honek daukan paralelolek zuzenena eta estuena eta hurbilena, Akitanian dago. Eta gero, gauza importantea da, kasu hauetan, hitz hauetan, eta gero ikusiko ditugun besteetan ere, izen hauek erakusten duten grafia. Grafia da ahoskeraren edo hizkuntzaren soinuen isla. Grafiak nolabait hizkuntzaren soinuak harriaren gainean, paperaren gainean edo jartzeko artifizio edo modu bada. Orduan, erreparatzen baldin badiogu izen hauek erakusten duten grafiari, konturatuko gara grafia oso berezia dela. Eta grafia horren ezaugarri batzuk oso originalak direla, bereziak direla, beste aldameneko hizkuntzetatik oso ondo bereizi egiten dituena. Izen hauek. Hoietatik esate baterako hemen ikusten dugu aspirazioa. Aspirazioa zen
hizkuntzaren ezaugarri nabarienetako bat. Aspirazioa ez zeukan iberoak, ez zeukan aspiraziorik galoak, ez zeukan zeltibererak ere. Hau da, inguruko hizkuntzetan ez zegoen aspiraziorik. Latinez ere ez, baina latinez bai erabiltzen zuten H-a aspirazioa markatzeko, ez bere hizkuntzan ja erabiltzen zuten, erabiltzen ez zutena, baina bai erabili izan zutena, gero galdua zaukatelako, baina grekeraz esate baterako grekerazko hitzak aspirazioa zuten, eta orduan hori markatzeko H-a normal erabiltzen zen, osea H erabiltzen zuten aspirazioa markatzeko. Bien, eta beste ikusiko ditugu beste gauza batzuk ere. Bueno, Askoliko brontzea aipatu behar da. Askoliko brontzea Askolin agertu zen, Askoli Italiako Pizeno eskualdean dago, baina Askoliko brontze honek kontatzen digu, Pompeio Italiako gerra zibilean, beste gerra batean, parte batean, bando batean, parte hartu zuten hispaniar mercenario batzuen izenak ematen ditu. Eta 50 izen gutxi gora bera, hor dauzkazute. Beti pentsatu izan da, eta alan segitzen dugu pentsatzen, izen hauek iberierazko izenak direla. Baina, kontutan hartuz, batzuk, izen batzuk, Baskoien territoriokoak direla, Segienses esate baterako segiakoak, Egea de los Caballeros den tokikoak, enegenses oiek ez dakigu ez garbi nungoak ziren, baina seguru gaude Baskoien lurraldekoak zirela, hor agertzen dira izen batzuk, eta izen batzuk oiek ere euskar izenak ere izan zitezkean. Hori da problema handi bat daukaguna, iberiera eta euskara bereizten izenetan. Ematen du pul moduko bat bazegoela, partekatzen zutena. Belez, ez dakigu esate baterako belez hori iberiera zen edo euskarazko izen bat zen. Garbi daukagu Akitanieraz belez badagoela, orduan belez hori euskaraz euskal izena izan zitekeen bat ere problemari gabe. Ordun belez, ez dakigu ordun belez, ematen du ezetz ordun zati hori ez talako bakarrik Baskoien lurraldean dokumentatzen, baizik eta Iberieraren territorio edo lurralde zabal osoan. Orduan, horregatikan pentsatzen dugu iberierazko elementu bat dela. Orduan, alan jokatu egin behar da. Orduan, Baskoien lurralde horretan, honen jongo gara mapan ikusten, hemen ez dira iturri klasikoetatik jasotzen dugun dokumentazioa, baizik eta harrietatik, inskripzioetatik jaso ditugun pertsona izenak. Jarriko ditut mapan. Kristo aurreko lehenengo mendekoak dira batzuk, esate baterako Teitabaz, Turibaz, horre Alagonen dokumentatuta. Eta triangulo gorri horiek adierazten dute, edo horren bitartez adierazten nahi dut izen horiek iberiarrak direla. Eta Askoliko brontzean ikusi ditugun guzti horiek segiakoak. Eta baita ere Turkiradin, Gezeladin, adin elementoa, adinaden elementoa iberieraz oso normala da. Agirn ez nago inseguru, baina tira. Baina agertzen dira, eta hemen horiz markatu egin dut, euskal geruzakoak izan ditezkeenak. Ikusiko zue, nola, lehen esan dudan bezalaxe, esan nahiaren aldetikan oso eskasgabiz, oso galduta. Baina
erakusten dituzte ezaugarri euskal ezaugarri fonetikoak. Zer, hu, horriz, bi aspiraziorekin. Dasun jarriz, abizun jarri, narungezi, largakoak, etzuri, genitiboa dena, agirzeni, ordunetxi, hau nire ustez, eta aspaldi esan nuen hau, izena, izatez, edo jatorriz, iberiera da, baina azkenengo tez horrek markatzen du izen hori euskal ahotan erabilia izan zela. Euskaldunak erabiltzen zutela izorin hitza, barkatu izena, naiz eta izena jatorriz iberiera izan. Eta berdin urkateteli izenarekin. Abizun zoniz, lehen esan dudan bezala, banaz eta belte zoniz oihartzunen agertzen dena. Orduan, izenak hoiek dira, pertsona izenak. Baina joan gaitu izan orain jainko izenak nahiko azkar komentatzera. Hor, gure erakusketan, Lergako hilarriaren ondoan aldare harri hau dugu, eta San Martinunzekoa da. Bi aldare dira, nahiko berdintxuak, bata Jupiterri eskainia dago, pertsona berberek eskaintzen dute Jupiterri aldare bat, eta bestea Lakubegi, hemen ikusten dugun Bertoko jainko bati. Lakubegi zer da? Egia esan ez dakigu Lakubegi zer dan. Alan bere gordintasunean ulertzen baldin badugu, laku da eta begia da. Eta Lakubegi izan daiteke intxira edo laku baten begia, ura azaleratzen den tokia. Honek problema bat lekuko luke, baina ez horren bestekoa, eta da laku hori ja mailebu bat izango litzakela. Ze laku latinezko hitz bat da, lagu. Baina, euskarak, desde luego, badakigu lehenengo momentutik, latinetik, hitz asko jaso zituela. Eta hau, esate baterako orduan, hitz konposatu hibrido edo nahasi bat izan ziteken, laku begia. Beste batzuk pentsatu izan dute begi hori dela behi. Hor aldamenean ikusten duzutelako behi baten burua, eta horrekin lotu izan dute. Baina, nik hau ez dut onartzen ez dakigu horregatik begi eta behi bi hitz diferente dira, eta atxea edo aspirazioa oso ondo entzuten zuten eta markatzen zuten, ikusi dugun bezalaxe, eta orduan hemen izatekotan ere begi da eta ez behi. Kontua da laku, baina ez begi, baina laku badu, elementu horrek badu iberieran ere bere paralelo asko, eta orduan, gauza beti bezala ez da kasu honetan hain garbia, baina euskal izena izan daitekeena bai. Desde luego, ez da latina, eta ez da celta, eta ez alakorik. Garbiago uste du direla beste batzuk Muskiko aldarean, eta nahiko berria da, 2012an uste dut aurkitu zela, orain duela 5 urte besterik ez, eta hor, bigarren lerroaren hasiera ez da ondo ikusten. Baina, Belazak alan berakar agazkia berak egin zuen, eta berak publikatu zuen, urde Petronia Flavinak, urde jainkoari, hori jainko bada, Petronia Flavinak egindakoa, eskenitakoa. Urde daukagu. Muruzabal Handiondoko aldarean, agertzen zego, argazki ez da ona, baina, garbi dago Larrae jainkoari egindakoa dela. Barbarin herrian, bi baino gehiago,
agertu dira zelatxe bitu batean, hori irakurtzen da, Julius Germanus, zelatxeri, eskainitako aldaretsua, bueno, ez da txikia, beste askoz ere handiagoa da, Sempronius Betunus, Jainko Berberari eskainitakoa. Baina hemen Belaza, ni ez nago ados Belazarekin, Belazak hemen bigarren honetan irakurtzen du stelatze. Hirugarren, da, Sempronius Betu, eman dezaguntu, Beilu, Beiu, baina eman dezagun Betunus dela, Betunus, eta gero irakurtzen du S-T-E, stelatze. Nik inundikan ere irakurtzen ez dudana. Nik irakurtzen dutut zelatxe. Eta, bueno, dudazkoa balitz ere, bestean garbi dago, zelatzea jartzen duela. Orduan, estelatze onartzen balein badugu, orduan euskal mundutik pixkatxo bat urrundu egiten gara nahikotxo. Bueno, pixkatu bat, nahikotxo. Euskeratze zegoen esetez hasten ziren hitzik. Bueno, zelatxe zerekin jarri, bueno, en fin, zelaia edo alan, zatorkigu burura, batez ere lehen ikusi baldin badugu larre beste batean, ezta? Edo izkueko aldarean, Valerius badan abizunzoniz honek, itxakurrini bati jarri zion, eta zer da itxakurrini? Bueno, alan, lehenengo boladan, datorkiguna da txakur. Egia da, hasieran baduela i bat eta txeke, baina izan daiteke txe ahotsa idazteko modu bat. Eta gero, egia da, azkenean baduela ene bat ere, txakurrek ez daukala. Bueno, ez dakigu, gauza guztiak ere argi ez daude. Baina, bueno, hamin lau aldare ditugu, bi aldaretan urde eta txakur irakur daiteke, edo horrekin lotu egin daitezke jainko izenak, eta bestean zelai eta larrerekin. Eta, bueno, ez dira alabehar, zaila da pentsatzea hori guztia alabeharrezkoa danik, ezta? Osea, lau ditugu, eta koherentzia pixkatxo bat ere hartzen diogu lau dokumentu hoiei, ezta? Bueno, hor dauzkagu, beste batzuk ere badaude, losa, lotxa, hori lehenagotikan ezagutzen zena, eta Michelena pentsatu izan zuen, besterik gabe, euskerazko lotxa, zala, pudor, ezta? Latinezko pudorren itzulpena, gainera. Bueno, jainko izenak orduan oie dira, toki hoietan lekukotzen dira, eta kuriosoa da leku lurralde hori zein lurralde den. Bueno, jarri dut horpere musta, aipatu ez dudana, bueno, eta gorriz jantzita hori ez da, desde luego, euskal jainko baten izena. Ez dakigu zer den, baina ematen du itxura horren antza da hori zeltiberorarekin edo zelta munduarekin lotzea. Baina kuriosoa da, nun agertu diren jainko izen hauek, nun agertu dira? Lizarrerrian agertu dira hain zuzen ere. Eta Lizarrerria zen, Gómez Moreroren testu hartan, euskal kutsuko edo ikutuko edo geruzeko dokumenturik ematen etzuena. Hain zuzen ere, pertsona izenetan, zelta munduko edo geruzeko izenak ematen zuena baizik. Orduan, 60tikan ona, Gómez Morenok esaten zuena ez dakit, baina desde luego Ismolek esaten zuena ezin daiteke ja onartu, bere garaian Ismolek esan zuen hori, orduko dokumentuak baztertuta eta orduko ezagueraren arabera.
baina arrezkerotik aurkikuntza nahikotxo agertu dira, oso interesgarria denak, nahiko koherentea guztiak, adierazi egiten dutenak, parte horretan gutxienez euskara hitz egiten zela. Eta horko jendea, baskoiak, dudari gabe, euskal geruzeko jainko izenak zituztera. Bueno, Muruzabal, Landiongo, eta horrekin gutxi gora berainik bukatuko nuke ja. Orain, ez dakit, 2 minututan edo 3 minututan esango nuke, hau pasatuko dut, hau da Muruzabal Landiongo ermitxan, baselizan itxatita dagoen hilarri bat, hor agertzen da Urkateteli, Urkateteli izena. Urkateteli iberierazko izena da. Baina aspirazioa du eta izenaren azken letra geminatua dago, L hori geminatua dago. Eta hori bakarrikan esplikatzen da ondo edo bentsat koherentzia handiarekin euskararen fonologiaren barruan. Orduko euskarak, orduko baskoiak edo akitanierak, gero, gero ez, edo Mitxelenak berrereiki egin zuen proto-euskerak bezalaxe, banaketa bat egiten zuen frikarietan eta sonanteetan, Hau da, frikariak, txe, soinu hauek, banatu egiten dira. Hasieran frikaria dira, ze. Baina hitz bukaeran edo morfema bukaeran eta dira afrikatuak. Hemen ikusi dugu zelatx. Hor ikusten dugu banaketa, euskal banaketa garbia. Hasieran esea, baina hitz bukaeran TS. Hori da, hain zuzen ere. Ikusten duguna hemen, ez da S-erekin, baizik L-erekin. Hemen azkenian L-a geminatu egiten da. Eta ordunetxik, hau muezen dago, hor ikusten duzue lehenengo eta bigarren lerrotan, hor zatikatuta bietan, ordunetxi izena. Bueno, ordun alde batetik eta nes bestetik iberierazko elementoak dira. Baina ordunetxe, TS, horrek esan nahi du, hor euskal ahots badagoela tartean sartuta. Bueno, eta bakarrikan aipatu egingo dut, honek eramango gintuzke urrutira. Museoan, hemendik oso hurbil, en fin, 100 metro batzuetara besterik ez, Andeloko mosaikoaren zati hau dago, eta ikusi daiteke. Bueno, hor Maria Angeles Mezquirizek induskatu egin zuenean hori, hor alan aurkitu zuen, hor in situ jarria. Bueno, horren testua da Likine, irakurri daiteke. Likine, Abulurraune, Ekien, Bilbiliars. Eta, bueno, hau agertu zanean, interes ikaragarria sortu zuen honek, aditu guztien artean. Bata, hasteko konservazio egoera zoragarria zelako. Irakurri egiten zen primeran, eta hau oso zaila izaten da gehienetan. Testuak edo fragmentatuta, zatituta, apurtuta, parte asko galduta, alan agertzen zaizkigulako. Hau da, konservazio ona. Gero tokia, baskoien lurraldearen erdian agertu zen. Orduan, pentsatu izan genuen asko, hori euskara zarra da. Eta euskara, ezin dugu esan eztenik, baina hemen ere kontua da euskara zarraren aldetik hasten baldin bagara hau azaltzen, problemak ere agertzen zizkigula. Orduan, bueno, nik uste dut hemen, datu batzu jarri behar dira mahai gainean. Hasteko,
Interesa ere areatu egin zan, konturatu ginenean, mosaiko honek, mosaiko anai edo arreba bat zaukala Kamin Realen. Oso antzekoa, ez dut hemen argazkirik ekarri, baina hornidura dibujoen aldetik eta oso berdina da, antzekoa. Eta testua, desberdina izan arren, parekotasun eta antza handia du. Testuak esaten du likinete ekiar usakarteko. Bi gauza daude hemen berdina direna, likin eta likinete. Baina, iberierazko testuan agertzen dira morfema bat, hemengo, andelozen agertzen estena, da T. Hori iberierazko morfema bada, garbi daukagu. Eta ekiar hitza ere, erruz agertzen da iberierazko testuetan. Guztiak, pentsatzen dugu, artisauen munduarekin lotutako produktuetan, ez da? Edo zeramikako gauzeetan, edo falkatak, hau da, espatak, batean, saguntuko espata batean agertzen da formula berbera, hau da, ekiar hori. Eta, klaro, lotu egin da euskarazko eginekin, eta lotura hor dago. Eta alde batetik lotura hor dago. Azaleko kontu bat izan daitekeen, kasualidadezko, alabearrazko kontu bat izan daitekeen, hori ez dakigu, baina egia da, testu gehienak, iberierazko testu gehienak, artisauen tailerrekin edo horiekin lotura dutenak direla. Gero, azken hitza, gure kasuan bilbiliarz da. Bilbiliarz da bilbiliz, hau da, kalataiuz. Eta beste eusekarteku, eta eusekarte beste toki bada, toki izena. Orduan, paraleloak daude garbiak, osekarda, hori da. Paraleloak garbia dira. Eta gero, ikusten baldin badugu ekien, pentsatzen baldin badugu ekien bizkaierazko 16. mendean, dokumentatuta dagoen egien forma baldin bada, hau da, egin zuen edo ekialdeko dialektoetan, euskalkietan segien, egin zuen, orde baldin bada, poduan, faro argi asko dauzkagu erakarri egiten gaituztenak, baina, karo, beharko luke horrek ergatibo bat, beharko luke datibo bat baldin bada, bilbile tarrei egina baldin bada, hori datiboaren forma ez da, bilbiliarra baldin bada egilea, orduan zer egiten du eze horrek, problemak daude. Baina, hor dago testua, Belazak uste du euskaraz harrian dagoela, ni ez nuke horren beste esango, baina, pentsatzen dut, behar dugunak direla testu gehiago, egingo diren induzketetan alako testu bitxiak eta edargarriak ateratzen zizkigun, eta alakoak, alako tamainakoak, edo bezain honak espadira ere, behintzat orain arte azkenengo 40 urte hauetan agertu diren aldareak eta hilarriak, hemen aurkeztu ditudan aldareak eta hilarriak bezalako txiak. Eta besterik ez, eskerrik asko. Bai, galderak, barkatu, euskeraz naiz erderaz egin daitezke, ez dago problemarik. Sí, vamos a ver, yo llevo 30 años estudiando libero. Vamos a ver, llevo 30 años estudiando libero y es un trabajo muy arduo. Yo he sido profesor de
del Instituto de la Plaza de la Cruz. Y este texto, pues a mí me entró un escalofrío en cuanto lo vi. Y claro, como lingüista, pues para mí fue una cosa importantísima. Claro, yo tardé exactamente 5 años en traducir esto. Y esto fue la luz para que siguiera con los textos hasta de Tartesos. Y he llegado a una conclusión. Realmente, si reducimos el íbero mediante las leyes fonéticas, mediante 30 leyes fonéticas exactamente, podríamos llegar al euskera de Pedro Asúlar. Vamos a ver. ¿Qué pasa con Gómez Moreno etcétera? A partir de Gómez Moreno. Que no escucharon a Saussure. El cambio fonético, la diacronía de la lengua. Claro, esto es un testimonio clarísimo de lo que estoy hablando. ¿Se puede formular la pregunta? Sí, la pregunta es la siguiente. Si quiere, yo le digo lo que es eso. Liquiñe es liquen, que es pegajoso, que es precisamente, se refiere al mosaico. Liquiñete es el té de mocete, que es el pequeño, porque es muy pequeño el de Camín Real. Es un complemento directo, que es lógico en la distribución del euskera. Abula raune es abulo, jauna, rauné. Ahí está la primera, el rauna ese, eso es una aspiración. Esa es la primera aspiración. Lo que pasa es que esto es del siglo II a.C. y la piedra de la Erga es del siglo II después de Cristo, es decir, casi 400 años. Ahí está la primera, abulo jauna, abulo jauné. Y el ergativo está en el e. El ergativo, que es lo que caracteriza a la lengua euskaldún, está en el e. Equien es un pasado clarísimo, como ha dicho el doctor. Y luego bilbiliar es clarísimo, bilbiliarra, lo mismo que usekerteku, que es de osikerda. Usekerteku es un locativo. Y equiar es precisamente una forma pasiva, bueno, no pasiva, sino lo mismo, que es el pequeño mosaico se hizo. Yo les aseguro que si reducimos el ibero, otra cosa, la palabra euskera, uskeike, aparece 8 veces nada menos que en los plomos de Valdusó, siglo III a.C., etcétera, etcétera, etcétera. Vale. Bueno, pues entonces gracias. la pregunta es la siguiente. Desde Moreno se ha roto esa tradición. Y yo le aseguro, como que estoy aquí, que dentro de 50 años se hablará de esto. Y es tan perfecta la lengua íbera, que con 25 fonemas y con 25 grafías perfectas, A, E, I, O, U, la lengua española y la lengua euskeica. Ba, be, bi, bo, bu, ta, te, tito, tú, ka, ke, ki, ko, ku. 5 líquidas que se mueven, L, N, R, S y M, con 25 grafías y con 25 fonemas, no hay ni una falta de ortografía, es perfecta para la lengua euskaica. Muchas gracias. Solamente esa intervención. Bueno, Nada más. Muchas gracias por venir y muchas gracias por empezar ya. Estamos encantadísimos de que haya venido usted y estamos encantadísimos de que se haya hecho esa exposición. Bueno. Porque ya está bien. Muy bien. Bien. Gracias. Vamos a ver, la relación, sí, no sé qué decir. Yo lo que debo decir es que una colega mía de Lejona, pero que creo que era genetista, pero era euskaldún, me dijo, ahí va, baina likine likia da. Es decir, que le encontró la misma explicación a likine que usted. Pero bueno, esa no vamos a discutir aquí sobre esto. Es decir, el estudio sobre el vasco y el ibero va a seguir continuando durante mucho tiempo, por una sencilla razón,
porque están muy cerca y porque en Navarra el territorio de los vascones era un territorio donde las dos lenguas, yo pienso que eran dos lenguas, las dos lenguas estaban en contacto. Las dos lenguas tenían ¿cómo diría? Tenían tipológicamente un cierto parecido, pero como no entendemos las palabras, pues entonces no sabemos exactamente evaluar ese parecido de qué grado es. Y bueno, y se continuará con esto bastante. ¿Sí? Bien, en principio pido disculpas por no expresarme en euskera, que es responsabilidad mía en parte, aunque todos también tenemos que ser conscientes de que es resultado de la situación política, etcétera, etcétera. Bien, dicho esto, a mí siempre se me plantea esta cuestión. Yo creo que hay tendencia, bueno, voy a decir que soy historiador, pero de la historia contemporánea. Desde luego, como filólogo, sí. Salvo lo que he podido estudiar en aquellos años en la universidad, nada más. En todo caso, entiendo que la metodología que siguen utilizando la tradición lingüística de los lingüistas me parece a mí que no es adecuada para establecer, bueno, no digo que no sea válida, siempre en conjunto con otros elementos de otras disciplinas. Pero entiendo que no deja de plantearse las cosas, y creo que el ponente lo ha hecho, de una manera, vamos a llamarla regional. Verdaderamente esa cuestión de la vasconización que tanto se ha aireado y que en el planteamiento que ha hecho el ponente en concreto pues ha aludido también a Gómez Moreno. Yo no tenía mucho conocimiento de esos aspectos arqueológicos que ha citado de la zona de Tierra Estella, y que parece ser que son los que le dieron el apoyo fundamental para establecer la separación entre unas y otras cosas. Pero yo creo que las fuentes filológicas deben ser tomadas con mucha precaución. Con toda la que usted quiera, pero dígame cómo. Con mucha precaución. No, precisamente es que esa es la cuestión. ¿Qué es lo celta? Se puede, ¿verdad? O sea, yo cuando estudiaba en 1970, veía a Pierre Grimal que decía: celta se puede decir en el aspecto cultural, en el aspecto lingüístico, en el aspecto étnico. Sí. Luego me encuentro a Roger Collins, que me establece hasta 20 modelos. ¿A quién? Roger Collins. No, Roger Collins no. Colin Renfrew. Collins Renfrew. Establece... Pero Colin Renfrew sí, es un arqueólogo. Sí, el arqueólogo, el que tiene el... Que no sabe nada de celta. Bueno, yo tampoco sé. Tampoco Caro Baroja parecía que sabía euskera, pero bueno, hablaba mucho. Entonces, la cuestión es esto, que yo creo que se toman con demasiada contundencia estos elementos lingüísticos y que se llevan a conclusiones quizá demasiado arriesgadas. Desde luego es que se ha visto en algún momento algún elemento de esa colonización pretendida que en su día planteó Gómez Moreno y que luego hizo bandera de ella Sánchez Albornoz. ¿Se ha visto alguna vez? Esa es la cuestión. Bueno, no sé, yo no sé si ha leído algo mío, yo no soy partidario de eso. Yo soy partidario, y aquí he demostrado, de que se hablaba vasco antiguo al sur de los Pirineos, en la antigüedad. Aunque
no puedo negar que la zona de Álava, por ejemplo, toda la documentación onomástica que tenemos, si jugamos al mismo nivel, con las mismas cartas, toda no, pero el 95% de la documentación de ese momento que tenemos no nos lleva al mundo vasco-aquitano, sino nos lleva al mundo de la meseta. Bueno. Es un tema, desde luego... Ahora bien, los arqueólogos, y además Marandiarán me decía, bueno, en el siglo VI hay autopistas, o sea, que se sabe todo, y no hay ninguna, arqueológicamente, no debe de haber, en fin, una migración que viene desde el norte, desde la zona del Garona, que es donde realmente estaba atestiguado bien el aquitano, hasta la zona vasca actual. No hay ningún elemento, ninguna migración ni nada arqueológicamente que se pueda encontrar así. Otra cuestión es que en el siglo VI, VII, en esta zona, es una zona donde hay una influencia cultural franca, porque se han encontrado en las necrópolis, incluso aquí, de Pamplona, y en el Orz, y en en Álava, y también en Vizcaya, elementos de en estas necrópolis que llevan a una influencia cultural de la parte de Francia franca. Pero claro, es que los siglos VI, VII y VIII son unos siglos cruciales donde, incluso desde el punto de vista de la lengua, que es a la que me voy a centrar ahora, es cuando se funda el vasco que conocemos nosotros ahora, en esos momentos. Sí, oiga. Sí. No sé cómo anda. ¿Se oye? Sí. Vamos, muy bien. Muchas gracias por la disertación que ha dado y después decir simplemente que yo no soy lingüista y que se notará enseguida, pero soy curioso. Entonces yo quisiera saber, si me puede responder, si hay dos ciudades importantes al este de Navarra que pueden ser vascas, o por lo menos tienen una cierta relación. Una es Osca, Huesca. Quiero saber si, por ejemplo, Osca, Eusko, vasco puede tener esa ligazón. Y después la otra ciudad es Zaragoza. Zaragoza, yo en un museo de Zaragoza vi que el nombre antiguo de Zaragoza era Sandubia. Entonces, el Ibia ese, lógicamente, es relativo al río. Posterior... Sanduya es relativo a Saldu, que es mercado. Ciudad del mercado, ¿vale? Ciudad del mercado. ¿Y el Ibia? ¿Cómo? Ibia. Sanduya, no es Sanduya. Yo leí Saldubia. Bueno, bien. Lo que quiero decir también es que el Ibia ese está en otro río que viene del sur y que no recuerdo yo la ciudad en concreto, pero que también tiene el Ibia. Y pienso, deducciones de un aficionadillo de nada, que Ibia, el Ebro, podría ser también Ibia. Nada más. Muchas gracias. Bueno, gracias. Sobre lo primero que era Osca y Auski y Eusko. Bueno, ya ha dicho que, últimamente pensamos que euskera tiene que ver con enausi, con un pre-vasco enausi, eausi, etc. Hablar, ladrar, es decir, producir ruidos con la boca, de alguna manera. Porque tiene una aspiración, o sea, euskara, euskara, y esa aspiración se explica bien como resultado de esa N originaria que estaría en posición entre vocales. Bueno, Osca se ha puesto también en relación con una moneda de estas, como la de los vascones que he puesto ahí, cuya lectura es Bolskan. Eso sí que se ha explicado desde el punto de vista vasco. No sabemos Osca qué es, pero sí la evolución de B perdida de B ante O,
y después en la moneda que la N sea sufijo de locativo, en Huesca. Se ha explicado. Es verdad que ahora algunos no leen Volscan, sino Volsken, y también la cosa se complica, pero bueno, eso por un lado. Por el otro lado, vamos a ver, Saldubi y Saldubia, quizá no sé, Saldubi, es una lectura de Plinio. Pero hay otra ciudad, Saldubi, que está en la Bética. Entonces da toda la impresión de que el copista se confundió y repitió la misma ciudad de la Bética para la de Zaragoza, para la antigua de Zaragoza. Porque afortunadamente tenemos en las monedas que no es Saldubi, sino Saltuille, y tenemos el bronce de Ascoli que habla de la turma saluitana. Por lo tanto, el nombre era Saluye o algo así. No Saldubi. Entonces, nada que ver con río ni nada de esto. Simplemente porque el nombre no es Saldubi, sino es Salduye. ¿Alguna otra cosa más? Aquí. La señora. Bai, barkatu, Nik entzuten dizut, baina itzuli egin behar dizute. Itzuli egin behar dizute. Euskaraz egiten baldin baduzu itzuli egin behar dizute. Zuk kontatutakoarekin sortutako zalantza gainera. Esan nahi dute hor muga jarri duzu Lizarran, Elas, Lumbelskotio, oiegia kanpon geratzen dira, Araba kanpon geratzen da, Errioxa kanpon geratzen da. Ez dira kanpoan gelditzen, baina mugatuen dindut. A ber, kontua da, erakusketa da Navarrorun, Nafarroan, tal. Evidentemente, asko dakizu, eta Nafarroan, barkatu, Araban ere, naiz eta nik esan dut lehen dokumentazio gehiena, bai, Baskoien lurraldera mugatu naiz. Baskoieren lurraldera mugatu naiz eta Nafarroara. Horretik da izuzen ere. Eta esan dut nire hitzaldi hau izango zala erakusketararen osagarri. Bai, arratsaldeon Joakin, eskerrik asko hitzaldiagatik. Galdera bat, garbi dago iturri epigrafikoak eta historikoak eta oso urriak direla euskararen jatorria eta bizkate aztertzeko. Eta askotan imaginatzen dut itxumustuan ibili behar zaretela, urte askoan hori argitzeko. Eta aspaldi honetan asko entzuten da, edo ikerketa genetikoa, ez da? Genetikoa? Genetikoa, bai. Genetikoa... Osa, giza populazioaren historia genetikoa. Hori da. Eta historia genetikoaren bidez saiatzen ari dira askotan teorizatzen hizkuntzen jatorriaz eta hizkuntzen airetasunarez. Eta ez dakit zure ustez horrek ze garrantziakan, ze laguntza, ze apoio eduki dezaken zuen lana. Bai, gauza interesgarria da, aitortu behar dut, oso interesgarria da, eta interesa sortu egin ningan ere, eta gainera honi buruz ere idatzi ditut gauza batzuk. Ordan horrek esan nahi du, interesgarria dela. Bat, bi, uste dut, klaro, zientzia horrek lortu du ja zientzian aurrera egiteko bidea. Eta oso azkar dijoaz. Bai tekniketan eta baita ere teoriaren aldetik. Oso azkar dijoaz. Eta uste dut, etorkizunean gauza interesgarriak emango ditula. Baina, hori esan behar dut, orain arteko proposamenak, gehienak oso gutxi balio dutela. Hasteko,
Azteko, en fin, hasierako zorabio bat edo nabaritu zuten eta sentitu zuten jende horiek, normala da, gauza aurkikuntza bat eduki zuten eskoetartean, eta nik uste dut zorabiatu gen zirela, pentsatu zuten, en fin, zeukaten tresna horren indarra edo horrekin ahal zutena asko zala. Eta gero ikusi da, bueno, polikiago joan behar direla. Hori alde batetikan. Seguru nago munduko populazioaren historiaren gainean asko esango duela zientziak. Baina hizkuntzen historiaren inguruan ez dut uste ezer asko esango duenik. Beitu. Irakurri nuen, ez dakit zuek Francisco Villar ezagutzen duzuten, edo entzuna duzuten. Bueno, hizkuntzalari bada. Ni bezala Indoeuroparreko katedra duna. Bueno, idatzi zuen liburu bat, prologoan, hau da, irakurleari, alan zuzendua, tu lector, esaten zuen, tu lector, que estás leyendo este libro, sin que sepas, eres indoeuropeo. ¿Está? Eres indoeuropeo, sin que sepas, eres indoeuropeo. Eta nire burmuina kortazirkuito bat egin zuten. Ezta? Kortazirkuito bat egin zuten. Ezen euskalduna naiz. Euskalduna naizen aldetik, ez naiz indoeuropearra. Naiz, zehozar izatekotan, aurre indoeuropearra. Baina seguru ez indoeuropearra, euskara eta indoeuropearra ezin dira lotu. Dira olioa eta ura bezalaxe. Bi gauza diferenteak. Orduan ni naiz definizioz ez indoeuropearra euskaldana naizen aldetik, baina beste aldetikan liburu irakurtzen ari nintzen, eta alde horretatikan indoeuropearra naiz. Zer esan nahi du horrek? Horrek esan nahi du, genetikak transmititu egiten dituela aitaren eta amaren geneak. Biak, matematikoki, baina hizkuntzak ez. Hizkuntzak transmititu egin daitezke ala ez, edo transmititu egin daitezke bat baino gehiago, bi edo hiru, eta burmunian egon daitezke bi edo hiru hizkuntza, eta zer dute orduan hizkuntzak genekin, zer dute? Bueno, egia esan dezaket, inolako erlaziorik ere ez dutela ezin dute esan. Erlazioak badaude, baina erlazioak dira historikoak. Historiak azaldu behar ditu erlazioak. Eta historia ez dakigun neurrian, orduan erlazioak ezin dira egin. Hori da nik uste dudana. Zoritxarrez, baina lan da. Baina, aizu, batzuk ere, hizkuntzalarien artean, badaude asko eta asko, en fin, gure, zientziaren mugekin ernegatu egiten direnak. Ezin dute onartu metodoak mugak eukitzea. Bueno, hizkuntzen arteko konparazioa mugak ditu. Eta guk badaukagu proba egiteko familia eder bat, eta da, hain zuzen ere, indoeuropar familia, indoeuropar hizkuntzen familia. Hizkuntza asko dira, testimonioak edo, lekukoak daude, ez dakit, 3.000 urteko lekukoak dira, eta hor probatu egiten dira, hipotesi eta teoria guztiak. Hala ere, familia aberatsa izan da. Dokumentuak oso zarrak eukita. Hala ere, hizkuntzalarie pentsatzen dute, 4.000 urtetik atzera ezin dutela egin. Ezin dutela ganoraz ja gauza berrera iki. Batzuk optimistagoa dira, 6.000. Baina hor tartean. Nola jongo gara 20.000 urte atzera. Eta gainera familiari gabe eta ezer gabe.
ezin da. A ber, eske gauza bat guk hartzen baldin badugu, arkeologoek hartzen dute, ez dakit, bere aztarnetan egurpusketa bat, ezta? Eta datatu nahi dute egurpusketa hori. Bueno, karbono 14 bitartez datatzen dute. Baina, ezin dute edozer gauza datatu. Metodo horrek ere bere mugak ditu. Oso zahar balitz egurra, bere esparrutik, hau da, datatu dezaken esparrutik kanpo geldituko litzake, eta fuera, ezin da datatu. Osea, ez gera jaingoiko. Guk gure metodoak ditugu. Eta hori da importantea, metodoak. Eta metodoak ez da batek esaten duena. Metodoa da, eruditu jakitunen artean adostutako gauza bat. Eta etorri daiteke beti, kanpotik esan ez, nik hau asmatu dut hau bestia, izu, zer esan du jendeak, onartzen dizute, bai, ez, metodoa. Bai, eskerrik asko Joakin, nik galdera labur bat. Zu ezagutzen zaitut, bai. Akitanian inskripzioak direla eta, agertzen dira azkenean Garonatik hasi eta Pirinioen hegoalderaino ikusi dugunez. Eta galdetu nahi nizun, ea ezartzen alden koherentzia, nolaitere, kronologiko bat, eta koherentzia linguistiko bat, ea baden, variazio dialektalik edo akitanian inskripzioen artean eta koherentea den geografikoki edo... Hombre, hori aurkitzen eta aurkitzen baldin bada esplikatzen, azaltzen edo ibili naiz ni pixkatxo bat. Zaila da ez hasteko Garonako dokumentazioa askoz ere koherenteagoa da eta dana da bertakoa. Orduan, bertan badago koherentzia pixka bat. Gero, gauza importante bat, datazioa, Erdiaroa eta Antxinatean artean badago diferentzia ikaragarri bat. Hor aurkitzen dituzuen testu guzti horiek Erdiarokoa dana dago datatuta. Danak. Osea, edozein kartu, edozein dokumento, lehenengo gauza, ipintzen den lehenengo gauza da data. Hori Antxinakoen testuetan ez dago. Data, zain importa. Behintzat gut dauzkagun testimonuetan. Esaten dute, zenbat urte bizi ziran, zenbat urtekin hil zan, baina ez dute esaten noiz hil zan. Eta orduan, dokumentu gehienak ez daude datatuak. Hor gabiltza 3 mendeen artean, hori alde batetik. Baina Akitaniako dokumentuak, esparru asko, ere gehiago dira, esparru ezagun eta konkretu batean agertzen dira, eta gero hemengoak, ikuste erakutsi dudan bezala sakabanatuagoa daude, askoz ere gutxiago dira, eta, gauza konparatu ditzakegun elementuak ere ez dira horren beste, baina bai esate baterako pentsatzen dugu ume eta onbe. Hemen ume zahar ikusi dugu, lergakoan, eta Akitanian ez dago ume, baina dago onbe, eta pentsatzen dugu gauza bera dela. Orduan, badago orduan aldaera batzuk badaude, eta, gauza hauetan nabil edo ibili naiz azkenengo hilabeteetan zeo zarratera dut ikusiko duzu. Nik liburu unius libri homo zum. Liburu bat bakarrekan idatzi dut, beharko luke berridatzi bat, baina ez dakit astiokiko dudan. Nere tesia, nere liburua da, onomastika indigena de Akitania. Gero, ez dut alan liburu osorik idatzi, artikulua bai, asko, baina... Bai, Gabonetarako prestatzen ari gara Euskararen historia bat. Bai, Euskararen historia bat. Antxinatea, baino lehenagotik hasi, hau da, Lakarra jaunak bere asmakizunak ere kontatuko digu, hor proto-euskarari buruz,
Eta gero, antzinatetik hasi eta gaur arte, bai, historia bat, bai, oso, non esango nuke, dokumentatua, eta azken mutur garaiko kontuak kontutan hartzen dituena, izango da. Muy bien. Tenemos ya al profesor Ordua da, está. Ya agotado después de una sesión de casi 2 horas. Hora y media, creo. No sé, sin más, Paula. Bistan da ze interes piztu duen Gorrotxategi irakaslearen saioak, eta hemen espero zaituztegu azaroaren 8an Patxi Salaberriren hitzaldia entzuteko. Esker mila etortzeagatik.